Bizkaiko herri askoren finantza egoera tamalgarriaren aurrean, Bizkaiko aldundiak duen jarreraz mintzatzeko deitu ditu edabideak EH Bildu koalizioak. Azaldu duenez, foru aldundiak azken urtetan udalak gehiago zorpetzera bultzatu ditu. Udalek euren finantza egoera konponduna izan dutenean, aldundiaren erantzuna beti bera izan delako. Bankuari kreditua eskatu, horrela zorpetzean dituz eta zuloa sakonduz. Benetako irtenbidea emateko helburuarekin eta epe motzeko partxeak alde batera uzteko, EH Bildu koalizioak bihar Bizkaiko batzar nagusietan arauz besteko proposamena aurkeztuko du. Aldundiak udalkutxako esusteko funtsetik herriei dirua aurreratzea da hain zuzen ere EH Bilduk bihar proposatuko duena. Eta datu bat ere eman du. Iaz, ezustekoen funtserako 5,8 milioi euro aurreikusi ziren eta azkenean, 23 milioi euroraino handitu zen partida. Beraz, aurten ere gauza bera egitea eskatuko dute. Gu plantatzen duguna da, aurten ezarrita badagoz 5 milioi terdi, partida hori ere ampliatzea, lusatzea, zertarako, ba, Bizkaian egoera horretan dagozen udalek, konputata badagoz, 13 milioi, edo 30, inoiz komenta da, beste batzutan 20, baina badirudi, azkenean, 13 milioi direla. Ba, 13 milioi sartzea hor, udalkutxako kontzeptu horretan, eta hortik albideratu, udalek eskatzea, ba, bueno, euren behar izanetarako, kantitate bat. Izango zan, urratzeko, ba, kantitate bat, akuenta, gero ordaintzekoa urrengo urteetan. Gernikan aurkeztuko duten proposamenarekin batera EH Bilduk aldundiak herrien arteko diskriminazio egiten duela salatzeko baliatu du gaurko agerraldia. Urduñako alkateak bere udalak bideragarritasun plana aurkeztu eta eskatutako neurri guztiak betearren, aldundiak finantza egoerari buelta emateko inolako irtenbiderik ez diela eman salatu du. Zorpetzetik ez badugu pentsen, azkenean gastu korrentetik kendu behar dugu, eta udaletxe baten gastu korrentea ba zerbitzuak dira. Orduan, azkenean zigortua herria izango da. Ba, hori bankuen defentsan herria zigortua izango da. Orduan, gu horre ba, marra ba jartzen dugu eta esaten dugu onaino. Arrazoi hauek medio EH Bildu koalizioak. Bankuekin zorpetzeko exigitu beharrean dirua aurreratu dezala eskatuko dio Bizkaiko Foru Aldundiari.